Erakusketa hori eta baita tailerrak ere gidatuko da pipertxuriak izeneko berdintasunaren alde egiten duten gizonen talde bat. Egongo da erakusketa, argazki erakusketa. Eta gero horri jarraipena moten azaroan 4 eta 5 izango dian puntikoendako tailerrak. Eta hori antolatu dugu eta animatzen dugu jendia apuntatzera, ondio plazak libre dauz. Maitasuna adierazteko, espresatzeko, berak esate zeban, matxismoak baldintzatzen zebala beraien aitatasuna ere bai. Eta gauza guzti horiek jorratzeko, da oso baldintzatuta, beraien izakeran, beraien hizkuntzan, ze kirol egin, nola hitz egin, ez dira askeak beraientzat ere zaila da, ez? Horiei buruz hitz egiteko eta zalantzak argitzeko eta espazio seguro bat beraientzat hitz egiteko eta sentitzen dutena azaltzeko.